Bueno, Bildu udal taldeak udaletxe honetara iritsi zenetik etengabean salatu du udal gobernuaren partetik izan ditugun informaziorako traba ezberdinak. Baina gaindiezina dena gainditu du hirigintza sailak hiri aholku batzorden espedienteak kontsultatzeko kontsultatzeko egon den irizpide aldaketa. Guk zuzen-zuzenean erlazionatzen dugu irizpide aldaketa hau Bildu udal taldeak termibuseko gaia jakin eta kaleratu zuenetik. Uste dugu salaparta sortu zuela gai honek eta horregaitik irizpide aldaketa honi ekin ziotela. Irizpide aldaketa hau txosten batean edo dokumentu batean zehaztu zen eta txosten honetan esaten dena da. Irigintza, hiri aholku batzordeko irigintza txostena kontsultatzeko aukera, hemendik aurrera, soilik, gaia hiri aholku batzordean aurkeztu eta gero edukiko dela, eta bestalde batetik, bilera honen ostean lan txostenak edukitzeko aukera, saileko arduradunen baimenarekin soilik egin ahalko dugula. Guk, argi eta garbi izaten duguna da, irizpide aldaketa hauek zuzen-zuzenean helburu dutela oposizioaren lana ostopatzea. Batez ere, azken egunotan jakin diren informazioak desenosoak izan direlako udal gobernu honentzat. Baina, hasieran esan dudan moduan, hau ez da adibide bakarra izan. Mondragon Unibertsitateko hitzarmena, udalarekin sinatutako hitzarmena eskatu genuenean, eskari horretan espreski esaten genuen hitzarmenaren kopia bat nahi genuela. Baina erantzuna jaso dugunean, soilik hitzarmenaren ezaugarriak azaldu dizkigu, datu batzuk falta zirelarik, guretzako garrantzitsuak diren datu batzuk falta zirelarik, eta ez dute konbenioaren kopia atxikitu. Bestalde batetik, 2012ko iraia San Mames berriaren hitzarmena eskatu genuen baita ere. Eta orduan esesko erantzuna eman ziguten. Guk gaur daguna non txosten hori eduki badaukagu, baina batzar nagusietako kidegoak pasatu digulako izan da. Beraien esanetan, San Mames berriako konbenio hori ez bidaltzeko, informazio eskubidearen erabilerak ezin izango dio administrazioaren eraginkortasunaren irizpideari kalterik egin. Hau da, kopiak jasotzeko eskubideak ezin dezake administrazioaren jarduna eragotzi. Esan behar dugu, konbenio honek 30 horriko kopia bat suposatu zezakela eta uste dugula kopia horrek ez zuela inongo kasutan administrazio honen lana eragotziko. Bestalde batetik teknikoekin hitz egiteko ezintasuna. Badaukagu, funikularreko bilera batean esandakoa debekatzen zaigula zinegotzioi udaletzeko langileekin hitz egitea eta espreski gure taldeko zinegotzi ezberdinei behin baino gehiagotan esan zaigu ezin dugula zuzenean tekniko hauekin egin, baizik eta zinegotziarekin hitz egin behar dugula. Eta guk adetzen diogu gure buruari eta baita ere udal gobernuari. Baina norentzat ari dira lanean Bilboko udaletzeko langileak? EAJ-arentzat edo udaletzearen osotasunarentzat. Eta guzti hau gardentasun sari ezberdinak dituen udaletze batean gertatzen ari da. Nola egongo dira beraz beste udaletze batzuk? Guk guri dagokigunez eta irigintza saileko txostenen koltsultari dagokionez, gure aholkularitza zerbitzuekin hitz egin eta gero ondorioztatu duguna da, pasatu den irizpide berri honek ez daukala inungo sostengu juridikorik. Eta beraz, guk azkeneko bi urteetan egin bezala, bilera bakoitzaren aurretik txosten hoiek kontsultatzera joango gara. Baina, baita ere iragarri behar dizuegu, traba guzti hauekin txosten osatu bat egingo dugula udaltaldean, eta keza moduan aurkeztuko dugula arartekoaren egoitza nagusian. Eta hori alde batetik, baina bestalde batetik ez zuzenean gai honekin, baina bai zeharka zerikusia duen gai bati buruz hitz egin nahiko genuke ere.
Atzo, hiri antolaketa batzordeko, hiri aholkularitza batzordea egon zen, eta bertan galderen tartea ireki zenean, Manuel Paja, Abnau elkarteko arkitekto eta urbanista elkarteko ordezkariak, kontatu zigun nola aurreko hilabeteko hiri aholku batzordean panera auziari ezezko bozka eman ostean, nola alkatearen gutun bat jaso duen bere jarrera kritikatuz. Iruitzen zaiguna da, onartezina dela alkateak mota honetako jarrerak edukitzea hiri aholku batzordean egon daiteken edozein kiderekiko, eta uste duguna da, badela, udal honen prepotentziaren erakusle edo adibide argia. Uste duguna da, Bilboko alkateak ere errespetatu behar duela eman daiteken edozein bozka, bai udalbatzan, bai hiri antolaketako batzorde horretan, edo bai beste non. Eta horregaitik uste dugu, bidalitako gutun hauek lekuz kanpo daudela eta helburu zehatz bat daukatela. Baldintzatzea pertsona honek urrengo bileretan eman dezakeen bozka. Gu argita garbi esaten dugu, bakoitzaren bozka errespetatu behar da, eta mota hauetako jarrerak lekuz kanpo daude erabat.